Arratsaldeon eta ongi etorri maiatzeko iratzar kafe honetara. Gaurkoan Euskal Gatazkaren memoriaren transmisioa edo beto esan da eraikuntza izango dugu izpide eta iratzar fundazioa gonbidatuta, ba elkarrekin hizketan arituko gara Markel Rio, Ernaiko kidea eta Neroni ni Samara Belte naiz eta EHUko ikerlaria naiz. Eta bueno, ba hurrengo ordu erdi pasatxoan, hiru ordu laurdenetan, ba horren bueltan arituko gara. Bueno, kaixo, Markel. Opa, zela. Bueno, gonbidatuak izan gara, neurri baten Euskal Gatazkaren historiaren ondarretan jaiotako bi pertsona garelako, baina horren barruan, ba, gure artean badago 11 urteko desberdintasuna, ez da? Ni 81an jaiotakoa naiz. Ni 2002an. 2002an, behar bada, oso heldua dan pertsona batentzat, ba, oso gertu den daitezken bi data dira, ez? Baina egia da, hasten baldin bagera errepasatzen gure esperientzia pertsonalak zeintzuk izan diren gatazkarekin lotuta, ba, segurenik kuadro nahiko desberdina geldituko litzaigukela, ez dakit, zuk zure haurtzarotik antzea gauza gogoratzen dituzun lotuko zen dituzkenak horrekin. Ba, ni, klaro, ni jaio nintzen esan bezala 2002an, eta dei kontentzia garatzen hasi nintzen momentu apur baten inguruan zeuden kontu desberdinak pertsibiten eta horietaz konturatzen hasi nintzen momentu horretan, ba izan zen gatazka edo ziklo baten bukaeraren atarian topatu ginenean. Orduan nire belaunaldia eta izan daiteke Euskal Herrian lehena gatazkarmatuaren elementurik gabe kontentzia pertsonal politikoa garatzen hasi zen lehena, horrek ba, suposatzen duen guztiarekin. Orduan nik gatazkarekiko pertsepzioa garatu dut, nire belaunaldiak egin duen bezala, behin gatazka bukatuta, eta gatazkaren memoriatik eta atzera begiratuta. Orduan uste dut horrek ba, bai eragiten duela. Nik gatazkariko dokan pertsepzioa eta nire belaunaldiak izan dezaken pertsepzioaren inguruan. Nire familian bai izan da politikaz hitz egin den familia bat, eta oso gaztetik oso harreman zuzena izan dute politikarekin, eta baita ba, Euskal Gatazkarekin. Baina ez du gogoratzen ez da oso lehen pertsonan Euskal Gatazkak lehen urte horietan busti edo ikutu ninduenik. Eta bai izan da gero, behin ba, azkenengo urtetan edo behin azten joan nintzenean, atzera behiratuta, ba, bueno, bai gauza batzuetaz konturatzen hasi nintzenean, ba oso presente daukat 2011an eta bere adierazpena egin zuenean momentu hori, gogoratzen dut kotxean nengoela amarekin, eta momentuetan isilune bat nagusitu zela. Eta bueno, boko olako kontu puntual batzu baitut memorian, baina ez hagin artean zute ezta sortzen, olako ari bat konstantea. Zokorto, 9 urte zen euskan, ez da? 2011an. Bai, hori da. Eta goratzen duzu nolabait esplikatu zizutela bere momentuan zein izan gertatzen? Nik zabanekin momentu horretan zein zen, bueno, oso titularretan edo zakit oso behatzi urteko ume batek jakin dezaken moduan, zein zen Euskal Herriak bizi zuen momentu politiko esango dugu. Orduan esen izan beste momentu horretan, zakitak esarrin dutenik eta saldu ditutik zer gertu zen, ulertu nuen nire momentuko gaitasunekin zer suportatu zezaken horrek, eta orduan nahiko modu naturalean bizi nuen, eusen izan horako konbo berri, susteko berri bat. Bai, nik uste, gure aurtzarotik gogoratzen ditugun gauzak askotan hori da normalidadeko giro baten bezala, ez? Gogoratzen ditugula, nik ere, jo, bera, 10 urte lehenago, ez? Azitako ume bat, naiz? 80ko hamarkadan, eta nik bai gogoratzen ditut, gure herrian gertatu zian gauza batzuk, komozioa handia eragin zutenak, lokalki, baina bueno, baita Euskal Herri mailan, ez? Bueno, ni goratzen ditut pertsonalki polizien kargak eta baina baita ere Bazarautzen bertan gertatu zian atentatu batzuk eta baita ere goratzen dut horrelako paisaia politiko baten azten ari ginela, ez? Ikusten zenitun aldarrikapen politikoak,
ni bereziki oso markatuta edo gelditu nintzen Unai Romanoren irudiekin, ez? Torturak jasan da gero hoiek nola ba herriko plazan hor zeuden oso oso present, ez? Eta nik uste horrelako gauza batzuk badoa zela gure memorian markatzen, baina egia da aurra garen bitartean oso gutxitan eskaintzen zaigula hori, ez? Testu inguru esplikatibo bat. Eta orduan goaz hori barneratzen impresio soltetan bezala. Eta igual gero handitzen garenean ba horri esken ematen diogu esplikazio bat edo horrelako zerbait, ez dakit zuri ere horrelako zerbait gertatu zaizun gerora a posteriori eraiki duzula narratiba hori. Bai, guztiz. Nik agian gogatu ditut ba mugarri konkretu batzuk, baina oso, ez dakit, estallido bezala pertsibituak izan ziren momentuan edo ez dituela como testu inguru orokor baten baitan txertatzen, eta gerora izan da ba militatzen hasi naizenean edo politikarekiko ba hurbiltasun handiago bat garatu denean hoiek ulertu eta testinguratzen jakin izan duen. Eta nik uste badela asko gertatzen zaigun fenomeno bat. Bai, nik egia esan ere nik pertsonalki adibidez nik nera bezarora arte ere ez dakit hainbesteko kontzientzia neukan edo hain interpelatuta sentitzen nintzen, ze bueno, neure kasuan gaina nire familia kanpotarra da, Alemaniakoa da, eta ba, familian beti hitz egin dugu asko politikari buruz, eta politikariak ere egon dira, nire amona diputatua zen hango parlamentuan, baina beti horrelako kanpotarraren begirada batetik, ez? Eta ez ginen bereziki interpelatuta sentitzen hemengo gatazkaz, ez? Nik ez nu sentitzen hori gehiagin nire gatazkazanik, ba, ariketan erabezaroan ja bere ondorio materialak edo ukigarriak oso gertu ikusten hasi nintzen arte, ez? Baina 2010-ko hamarkada zen, segiren aurkako sarekada gogoratzen ditut, herri harresiak, eta hor ja bazaudenik ezagutzen ditun pertsona batzuk. Eta nertzat nabarmen edo, baina 19 urtekin sartu nintzen berriara lanera kazetari bezala. Eta hor egunkariaren itxieraren memoria oso bizi zegoen, ez? Eta hor ikusten zenun, bale, osea, hau da gatazka, pertsona hauek dira, ez? Hauek ukitu ditu eta hemen daude eta, ez? Ez da telebistan bakarrik ikusten zenun gauza bat edo ordura artekoa nolabait ba hori, ez? Bai, besteen kontakizunen bidez ikasten zoaz. Eta bueno, gaur egun ba unibertsitatean ikertzen ari naiz hain justu ere, ba zure belaunaldiko gazteak ba nolari diren harreman hori ere ikitzen, ez? Eta memoria hori, eta konturatzen naiz, ez dakit ados egongo zaren, baina iruditzen zait zuen belaunaldiarekin gauza asko eman direla jakintzat nola baitez. Azizaretela erreferentzia zinguratuta zuek ezagutu ez duzuen iragan bati, eta ordu nola baita aurreko belaunaldiek jakintzat ematen dituztela ba, gertakaria asko, eta orduan ez dutela beharrik sentitzen hori esplizitatzeko, eta orduan ba hortik sortzen dela horrelako harreman nahiko deseroso bat jakin beharko genukeenaren eta ez dakigunaren artean, ez? Eta ba nahi bintzat gazte askok esan didate lotxa sentitzen dutela gauza batzu galdetzeko. Zinguruko esaten dit, nola hori ez dakizula, ez? Ez dakizuri ere gertatu zaizun. Bai, uste dutela ere gauzatu jakintzat eman aldiren moduan beste batzuk oso modu interesatuan behin eta berriro errepikatzen direla eta oso modu interesatuan interesantia daukatela horiek behin eta berriro mai gainean jartzeekin, eta uste hori ere, ba bueno, azterteko moduko zerbait dela eta nondik jartzen izkidutela input horiek edo ez dakit nondik sortu nahi diguten gauza batzuekiko interesa eta segatik beste batzuk ez diren tabu diren gaur egun baita. Orduan bai ados egon naiteke, baina bueno, uste dute horre bai sortzen duela gatazkarekiko edo urruntasun bat edo hurbiltasun bat ez daukan pertsona batek oso bi titular labur eta sinpletan kokatu ahal izatea gatazka oso berari zuzendu izan zaizkiotenak, baina bestelako ertze desberdinak ezagutzeko aukerarik ez duen, eta inkluso ba, lotxa sentitera heldu daitekeen ba jende bat bai, kasu horietan bai. Bai, ados nago. Nik uste dut ere orokortu dela ikuspegi bat zeinetan euskal gatazka parekatzen den biolentzia fisikoarekin bakarrik eta begirada bakarrik hortan jartzen den.
Eta, ba, uste, nahiko arriskutsua dela hori, ez? Hain zuzen ere, horren ondorioa delako, jende gehienak bere esperientziak ez ikustea islatuta garrantzitsua den horretan, ez? Eta nik hori ikusten dut, ez? Zinetuten elkarrizketetan, ba, 41 gazte elkarrizketatu ditut, eta konturatzen naiz, Euskal Gatazkari buruz galdetzen degula, eta orokorrean erantzuten dugula hildakoetan, erantzuten dugu zaurituetan, eta ematen du horiek diala gatazkaren esperientziak, eta ondorioz batzuk dira gatazkaren inguruan kontuak emateko legitimatutako ahotsak, baina esketalde hori geroz eta murritzagoa da, ez? Eta esatezu, eta beste guztiok ez gaude hor barruan, ez? Esan nahi, nik ez dut, nik ez nau inor fizikoki ukitu, horrek esan nahi du gatazkak ez naula ukitu, ez dut uste, ez? Eta bereziki gazteen kasuan esperientzia horiek ez dituztenak eduki. Ba, zorionez ere neurri batean, ez? Baina uste dut ondoriotako badala gazte asko esatea, bueno, ba, ez da nire arazoa, zenik ez ditut eduki hildakoak inguruan, ez ditut eduki zaurituak inguruan edo tortura, esanet, kalte fisikoa, ez? Ba, ez daukat ingertu ondorioz ez da nire arazoa, eta ni naiz bigarren mailako edo hirugarren mailako pertsonaia bat, eta ez daukat legitimitaterik hor parte hartzeko. Nik uste dut hori bai dala arazo bat igual, ez? Bai, ados, eta uste dute hor badagoela nahi oso konkretu bat, edo bada, erantzuten diola estrategia oso bat ibere bai. Osa, uste dut sortzen direla azkenengo urtetan gatazkaren adituak, edo jende konkretu bati, no hori ematen zaion segitasuna gatazka hitz egiteko, eta bideren, ba, horretaz hitz egiteko hori segitasunak gaten bakarrak eta elkarrizketa guztietan daudenak, liburuak eazte dituztenak, komunikabideak proiektatzen dituztenak, eta orduan, ba, bueno, horrek behar jaunako elitizazio bat sortzen du iritzia edo bai, ba, iritzia emateroko orduan, eta horrek oinarrian dukana da, herri memoria bat eraikitzeko oztopo edo herri memoria hori eraikitzea saihestu nahi duen estrategia bat. Zuk bizi duzun horretatik, zuk, bueno, gutxi izan arren edo beste modu batean bizi arren be bai ekarpen egiten dio eta bada beste aletxo bat herri memoria horren baitan. Eta jende bati gatazka hitz egiteko sigitasun aukatzen zaion bitartean jende guztiak gatazkaz bere posiziotik hitz egin ez dezaken bitartean, ba, ezin izango dugu. Memoria kolektibo, herri memoria hori eraikita ustut horri erantzuten dela be bai sigitasunen banaketa guzti hori. Bai, argi eta garbi, nik uste tontxe bertan memoriaren inguruko eztabaida dala estatu sozialan inguruko eztabaida bat benetan, esan nahi, ez dago benetan borondaterik esperientzia niztasun bat baloratzeko ez dut uste, ze gainera nik uste hor dagoela esperientzien jerarkizazio argi bat uzten dituna legitimidade horretatik kanpo, ja ez bakarrik esango dugu estatuaren biolentzia sufritu dutenak bestela ere hor dabiltzanak, ez? Borrokan baizik eta eske inkluso etaren biolentzia mota batzuk sufritu dituzten batzuk ez dianak hain bistakoak edo inkluso politikoki ez dutenak horrelako posizio bat hartu, ze horrelako jende asko dago ere, horiek ere gelditzen dira hortikan kanpo, ez? Eta ni seguro nago horrek gizarteko sektore handienak biltzen ditula eta jende horre guztiari esango baldin bagenioke, aizu zure historia ere importantea da, partekatu zazu eskertuko luketela, ez? Baina, ba, seguro nik oraindik horri buruz, estatu sozialari buruz ari gara oraindik, ez? Nor dauka iraganari buruz zagite, kontuak emateko legitimidade hori. Eta hori lotuta doa nolabait, ez da bai da guzti hauetan dagoen azpitestu moral horrekin, ez? Nik bai irudipena daukat gazteekin hitz egin da, baina baita ere gure belaunaldian, ez? Denok hasi gera horrelako kondenaren diskurso horretan, uste hori dela erabat nagusia gure gizartean, ez? Eta ematen du gai honi buruz, ezer esan baino lehenago esan behar dezula gaizki egon zela, eta horrek legitimatzen zaitula mintzakide bezala, ez? Hori baino lehenago ez dezu topatuko entzuteko prest dagoen belarririk. Eta konturatzen ari naiz gazteentzat hori ez dela nahikoa. Ze behintzat nik elkarrezketatu ditut nahezko, esate zuten, bai, nik badakit gaizki egon zela, hori kasi dut, hori gurasoek esan didate, eskolan gaia landu izan danetan, termino hoietan eman da, eta komunikabidetan, ba, etengabe dago gerra hori, ez? Zatezun, baina eske zerbait gehiago behar dut. Osa, askotan, lehenago dakit, gaizki egon zela, zer egon zen baino, ez? Osa, hor,
nolabait saltatu dugu fase bat, eta da, besterik gabe ezagutzarena edo hori arakatu ahal izatearena, ez? Ez dakite zuri ere alagertatu zaizun, edo... Bai, guztiz, eta ustot, hor ematen, edo bizi duguna dela gatazkaren moralizazio hori. Erantzuten diola, modu zuzen batean, gatazkaren beraren oinarrian dagoena izkutatzeari. Simplifikatzen da gatazka, ona eta txarraren arteko olako leia batera edo dikotomia horretan kokatzen da gertatuko da, eta hori, zuk botatakoa, gatazka zitzaien izateko, aurretik gatazka bera edo gertatukoa, edo postura batzuk, kondenatu barrituzu. Baina horren bitartez esan bezala, oinarrian dagoen gatazka politikoa da izkutatzen dena, beste marko edo beste plano batean kokatuz ez da behar. Orduan, bai, uste dute horren bitartez, plan horretan mantentzen dugun bitartez, zein izango diogula. Metan, parez pare biatuta behiratu herri honetan gertatu zen guzti horri, eta horri konponbide bat eskaini. Bai, bai, eta azten diaren ikustet gatazkaren konplejidadeak ere, ez? Azkenean bakarrikan ari era violentzia fisikoaz, gehienetan ari gira bakarrikan etaren violentzia fisikoaz, eta jo, azten zaiago gatazka hori baino askoz gehiago izan dela, ez? Eta gatazkak ere bauzkala bere espresio ba simbolikoa, kulturalak, ez dakit, jendeak egin ditun ibilbide bilakaera ideologikoak eta bar, denak bukatze du, ba hori ez, txuri beltzera simplifikatuta, eta oso toki gutxi uzten hain justure belaunaldi berrien parte hartzerako iruditzen zait nahi, ez? Eta gainera iruditzen zait ere, askotan memoriaren transmisioa planteatzen dela nolabait norabide bakarreko ezagutzaren transmisio bat bezala, ez? Nolabait ni naiz esperimentatu duen belaunaldia eta ni kontatzen dizu dakidana eta zuri dagokizu hori jasotzea eta registratzea eta listo, ez? Eta ez da horrela, memoria da prozesu errekonstruktibo bat, alegia. Memoria da gure buruari egiten diogun kontakizun bat iraganari buruz, baina gure iraganari buruz orainaldian egiten diogun kontakizun bada, ez da? Eta ondorioz, hor sartzen ditugu, gure oraingo posizioan eragiten duten gauza, kontestuak, eta bar. Eta azten zaigu, belaunaldi bakoitzak egingo dula bere memoriarik eta bere orduko posiziotik, ez? Nik ez dakite, zuk nola bizi duzun, sentitzen duzun nolabait aktiboki implikatzen ari zaretela gazteak nolabait memoriaren eraikuntzan edo gehiago, nolabait baztertuak izan zaretela prozesu horretatik sentitzen duzu? Nik uste, posatzen zaigula, memoria bat eta bakarra, eta hori moldatzeko edo beste prisma batetik ebiateko aukera gutxi eskaintzen zaizkigula. Uste dut gainera, badagoen orain errelatoaren eta bataila guzti horretan jopuntuan gadenak, edo bueno, horren bai, artigunak batzen dituztenak, estrategia horren baitan bagarela gazteok. Azken fina ustut, gatazka lehen pertsonan bizi izan zuten belaunaldiek modu batean edo bestean, eta argi dago oso ikuspegian hitzak izan aldi dituztela egin artean, hori lehen pertsonan bizitze horrek, ba, memoria propio bat eraikitzeko aukera ematen diela, eta aukera gutxi dagoela beste posizio batzutatik memoria hori nola esatearen kutsatzeko edo aldatzeko ustut, bai posizio batzuk agian indartu aldituztela, baina horietan aldaketa batzuk suposatzeko aukera gutxi izan aldituela errelatoaren batai horren bitartez, baina kontrara, gazte belaunaldiak zeintzuk ez dugun gatazka hori lehen pertsona bizi eta gatazkarekiko kontakizun eta gatazkaren iruditegia eratorria zaigun eta ostera heldu zaigun zerbait dezala ulertuta gu gara. Guri txertatu nahi zaigu gatazkaren irudikapen bat eta bakarra, batzuk izan ziren oso txarra, beste batzuk oso onak, eta hortik ateratzen den guztia ez da zuzena. Orduan, uste dut oso garrantzitsua dela baita guk hor paper aktibo bat betetzeko nahi hori gure gain hartzea. Hau da,
gelditzea, kritikoki begiratzea sektore eta kanal desberdinetatik heltzen zaizkigun mezuetara, eta ariketa egitea benetan egonaldiren iturri desberdinetatik edateko, eta horietatik gure belaunaldi bezala, gure memoria propio eta gure pertsepzio propioa eraikitzeko gatazkarekiko. Bai, nik gustatzena da gazteak bilatzen dutela informazioa, esan nahi, nik hitz egin detenetan behintzat gehienek esaten diate, ez? Bueno, eske, etxean igual ez dute hitz egiten ontaz, eskoletan gaia saihesten da, ba, bueno, ba, internetera jotzen da taldeten bezala, ez? Baina interneten barruan ere noski diskurso batzuk askoz eskuragarriago daude beste batzuk baino edo, ez? Bertsio batzuk oso ba, Googleen bilaketan oso goian agertzen dira eta beste batzuk ez. Ez dakit, zure inguruan adibidez gaia landu izan du da, ez dakit, eskolan edo zure lagun artean eta hitz egiten duzue honi buruz inoiz. A ber, egia da eta uste dut bebai pertsona bezala edo oso leku konkretu batean topatzen naizela, bai nire harremanen kasuan zein poco bai, zeremutan mugitzen zen. Alegia, gazte ezker abertzaleko gazte belaunaldiaren baitan kokatzen dut nire burua edo bertan bai, osea, ezker abertzaleko gazte bezala integratzen dut nire burua eta bertan garatzen ditu nire harremanen gehiengo, eta uste dut oso modu berezituan garatu dugula memoria edo pertsibite dugula gatazka ezker abertzaleko gazteok izan gaitezkenak. Eta bai sortzen dela ba bueno, ez dela agian guk dakogun pertsepzioa gazteriaren gehiengoak izan dezakena kasu askotan. Oso modu berezian jaso dugula edo bai bilatzen dugula gatazkari eta jaso dugula memoria hori baita. Baina uste dut hala ere badaudela gure belaunaldian gaur egungo Euskal Herriko gazteen artean, baudena minimo komun batzuk edo badaudela bai, oso nartua dauden minimo batzuk, uste dut oso aurrera behirako terminoetan gogatzen direnak, gehiengoa, eta hortik behiatu behar diogula, edo hor behiatu behar dugula etorkizuneko agertokia eraikitzeko bai, baldintzak. Eta uste dut, bai, geroz eta gehiago direla baita. Logika eta klabe horietan kokatzen direnak, eta uste dut ni bai pertsibitu dut, eta oso maila pertsonalean. Agian politikarekiko, ez dut esango inkluso mugimendu politiko konkretu batekiko, politikaren orokortasunekiko urruntasun bat izan ezaketen lagunak edo bai ezagun asko, bai jotzen dutela, egin, bai hurbilago gatzen gaituzten hoien gana, pur bat galdera batzuk luzatzera edo bai ezin egon batetik. Eta uste dute hor hartu eman horietan edo alde bakarreko ariketa bat, galdera eta erantzuna bi aldetan planteatzen dira, oso interesgarria dela. Hor momentu horietan joatzen direla, zelan ikusten duzun beste jende batek auzi berdinari zelan beste zuk ez da inkluso imaginatu ezin dezakezun modu batetik behiatzen dion, eta inkluso gure maila pertsonal posizioa bebai aldatzea edo beste leku batetik behiatzera eraman gaituzten. Eta uste dute ariketa horien artean eta orain tabuaren elementua geroz eta diluitua dagoen honetan oso aberasgarria dela guztiontzat eta oso aberasgarria dela kolektibo moduan ba, gure belaunaldiaren txat. Bakizu nahi askotan ze galdetze diaten tesiei buruz eta nahi zenean galdetze diate eta gazteek mina sentitzen dute? Eta beti, kizun grazia egitei ze, emate du, espero dala, ez? Ondorengo belaunaldi batek oinordetzen jasotzea emozio batzuk edo, ez? Eta bereziki mina eta esatet, legitimoago bihurtuko luke horrek behaien parte hartzea, nik ez detuzte mina da, nik uste distantzia emozional badagola eta eskerrak dagola ze horrek ahalbidetuko luke hain justure hori, ez? Foro horiek sortzea, ze ikusten da aurreko belaunaldien artean, ez dakitan emozionalidade hori dan edo zer dan zehazki, baina saiesten da gaian ikustet kohesio edo bake sozialerako arrisku moduan ikustet dalako, ez? Eta zu, ostras, ez dakizu honek zebiz izan duen, ez dakizu duze motxiladakan, bazparez detaterako gaia, ze igual zapalduko diot zerbait, ez?
Eta gazteen inguruan, hori ez, ematen du, espero degula, bazuek ere hori sentituko dezuela, eta nik ez daukat iruditena, gazteek mina danikan sentitzen dutena, behar bada beste gauza batzuk, izun nola, irutza izun. Ba, bai, eta, zain nuke inindik unera, ez dara mina gazteien artean gaur egun nagusitzen den sentimendua, eta eskerrak. Eta uste dut oso arriskutsua dela, eta oso adierazgarria dela, jende batek, eta, bai, oza, bai, jende batek, hori termino negatibotan baloratzea gazteriak edo gaur egun bai azken belaunaldi honek mina sentitzea, gorrotoa sentitzea eta askoz ere klabe aurre birako klabeetan kokatzea bere burua eta bai herri hau. Orduan uste dut oso zanguratzoa dela. Jende batek holan edo hori nahi izatea ba gazteria gazteentzat, eta uste dute kontra, ba dela, bebai, negatiboan balautu esakegun zerbait, ba, interes eza, igual, nagusitu gaiteken, bai, ez da sentimendu bat, jarrera, bai. Eta interes bate adierazten dugunon artean, ba badagoela bebai oso asko ba bestea ulertzetik edo oso apur bat gure burua poco kanpo gatu dezakegun bezala aztertzeko eta objektiboki egoera aztertzeko eta gertatutako aztertzeko askoz ere baldintza egokiagoak ditugu eta uste dut ba egiten dugula oso bai, eske uste dut sentimendurako gehiengotik leku gutxi dagoela. Eta ez dut esaten hau positibo edo negatibo denik. Baina uste dut ez dela eskezka nagusia gaztien artean, ez da kezka izan daitekenen artean ez dela kezka negatibo. Dela, bai, bai, kuriosidade bat igual edo, nik ere uste dut daula distantzi hori, eta bai, egin guztiz da, galdetuko nizuke ere, ez? Ezkerra bertzaleko gazte militante bezala, ose, zuk zure burua oso barne ikusten duzu, ez? Horrelako komunidade politiko baten barruan, sentitzen duzu, distantzia handi hori komunidade barruko aurreko belaunaldiekiko adibidez, entzuten dituzunean orduko gauzeta zizketan, eta hola, eh? Nik uste dut, ulertzen memoria badela, ari bat, eta gukule ulertzen dugula, eta kasu askotan eta gehienetan oso modu berdinean ulertu esakegula, askotan, ba, bueno, ez dugulako eramaten eztabaida, edo ez delako eramaten eztabaida, edo auziaren azterketa, ba, beste batzuk egiten duten bezala, moralizazio batera, edo, eta uste dute, Euskara Bertareko kideok ez dugula posizio horretatik behiatzen gatazkari eta asko zere gehiago egiten dugula, ba, bueno, balorazio, azterketa politiko batetik eta termino horietan. Eta orduan uste dut gehienetan ba, bueno, punto aman komun asko maten diela. Argi dago, lehen pertsona bizi zuen bizi zuten belaunaldiek, ba, bueno, bai dituztela bere zauriak, guk zorionez izan ez ditugunak eta izango zitugunak, eta bueno, horti bai subjektibitatea bai eraikitzen direla, eta ba, bueno, zira subjektibitate propioak ezin dienak, erreproduzitu belaunaldi berrion artean. Eta esango nuke, ba, bueno, nik ez uste ematen olako disonantziarik edo harritu gaitezkenik beste aurreko belaunaldietako kideekin gaiari heltzen diogunean. Bai, nahiko bai. Bai. Bueno, ia da, memoria kolektiboaz hitz egin baino igual memoria kolektiboez hitz egitea ere egokiago da, azkenean badago memoria ofizial bat, ez? Igual gizarte bezala partekatzen duguna, baina gero talde bakoitzak ere daka bere memoria, familia bakoitzak bere memoria daukan bezala, eh? Esan nahi dute, ikuste baldin badugu gure buruari kontatzen dion kontakizun bat bezala, ez? Ba, munduko logika guztia leukak esatea, bueno, ba, normala da, Ezkerra Abertzaleak mugimendu politiko bezala eukitzea bere kontakizun memorialistiko bat, gaina memoriak funtzio
oso, ez dakit, autojustifikatzea edo identitarioa dauka, baina hau ez dut esaten zerbait txarra bezala, eh? Esan nahi dute, deno kontatzen diogu gure buruari buruzko historio ahalik eta positiboena. Eta ondorioz, nik uste munduko gauzaik naturalena litzatekela planteatzea, bueno, ba seguruenik existituko dira hainbat kontakizun memorialistiko, hainbat talde sozial existitzen dian bezala gure gizartean, beraien artean segurenik kontrajarriak izango dienak eta ondorioz konsensua bilatzen degunean, osea adibidez eskola materiala sortu behar degunean, ba gatazka iturri izango dana, baina bueno, konfrontatu beharko dana, ez? Baina ni pixka kezkatzen hau, ez? Errelatoaren batailaren ulerkera horrek, ez? Gainera uste dela marko bat hain zuzen ere deslegitimazio politiko horrekin zerikusia daukana. Eta kezkatzen hau guk ere batzutan ez ote dugun erosten, ez? Bueno, guk, ez dakit, ez? Gizarteko sektore desberdinak. Azkenean, errelatoaren batailak bere singulartasun hortan, ez? Planteatzen du termino belikoetan memoriaren auzia, ez? Edo memoriaren eraikuntza. Eta planteatzen du bakarrikan kontakizun garaile bat egon daitekela, ez? Eta hori izango dela derrigorrez gainerako kontakizun guztien kaltetan. Eta, bueno, ez dut uste desiragarria danik, baina ez dut uste posible danik ere, ez que beti biziko dira elkarren alboan hainbat memoria, ez? Eta, bale, zuk isilarazi dezakezu talde zehatz batena, edo hainbat talderena, edo gizartaren gehiengoari sinistarazi dezakezu bere historia, ez dela nahiko garrantzitsua kontatua izateko, baina memoria hori transmititu daiteke ala ere eta jarraituko desistitzen nola bait, ez? Koexistitzen eta hor sortuko dira gatazkak eta orain ere sortzen dira, ez? Horregatik, bueno, ni nahiko eszeptikoa naiz errelatoaren batailaren kontzeptu horrekin eta uste dut horri pixkat bueltan baten hasi beharko genukela, ez dakit, eta behar bada errelatoei buruz hitz egin eta errelatoen koexistentzia, ez dakit, igual da oso naif, ez? Koexistentziaren ideia hori, baina ni bai pentsatzen dut, zuri gertatu zaizuna, zuri gertatu zaizu, eta nahi gertatu zaena, nahi gertatu zait, eta bat ez da bestea baino egiazkoagoa izango horregatik gure esperientzietan, ez da? Beste gauz, oi, barkatu. Bai, barkatu. Guztot, eraiki behar duguna dela, hitz egiten duguna memoria kolektiboa, zego herri memoriaz garela hitz egiten memoria guzti horiek, memoria bakar batean barne biltzeaz, eta memoria bat eta bakarra eraikitzeaz. Guztot, ba, memoria ertz asko dituela eta bakoitza dituela bere bizipena, bere pertsepzioa eta hainbat daudela. Eta uste dut bilatu behar duguna dela horiek koexistitu dezaketen eremu bat, nonbadi egongo diren, uste dut minimo batzuk. Eta uste dut kasuetan minimoetaz hitz egin behar duguna eta horiek batzen gaituztenak aurrera behira. Ez ukatzen horren memoria, ez ukatzen horren bizipena, baina bai esartzea etorkizunean berriro ezerbikatzeko bermeak ezeniko izkigun memoria bat, non mundu guztiaren memoria, mundu guztiaren bizipenak aitortuak esango dien. Eta uste dute horren kontra egiten duela errelatoaren memoria guzti horrek. Bai, ados nago. Ados nago, gero egia da, benetan ningo baldin magen una puztu bat, ez dakit nola esan, memoria zabal bat denen eskura egongo dana, baina baita ere iturri guzti horietatik erango duna eraikitzeko, ez? Momentu baten muga fisiko batzuekin ere topo egingo dugu, alegia, imaginatu etorkizun ideal batean gatazkari buruzko museo bat sortuko dugula, museo publiko bat, ez Gasteizen dagoena barne ministerioak finantzatuta, baizik eta, ez dakit, demagunez, ba Belfasten dagoena bezalakoa, ez? Troubles Irlandarrei buruzko museo hori. Ze gauza sartuko ditugu, ze museo horrek muga batzuk eukiko ditu, orduan momentu baten ados jarri beharko dugu, eta hor prioridade batzuk egongo dira, ez? Bueno, zeintzuk, ze historio kontatuko ditugu gatazkaren historio representatibo bezala, ez? Nik uste hori bai dela, ariketa bat hasi beharko genukena pentsatzen, ez? Edo bakoitzak beretzat egin genezakena, ez? Zein izan da zure gatazka, eta zein da denon gatazka nola baita, ez? Eta egual hor bilatu puntuak, ez dakit. Nik uste dela museo hori inoiz eraikitzera eta metako museo bat ez Gasteizko bezala. Eraikitzera eltzen magara izan barrela museo demokratiko bat, non mundu guztia izango den aukera bere musean, bere bitrinetan nahi duena jartzeko eta zein dena izan
Inglaterran edo dauden museoiek bezalakoak, non, bueno, agertzen diren Britaniar imperialismoak beste herrialde batzuetatik lapurtako horiek, eta unpoko garaiearen figura hori, deposizio hori indartze dutenak, unpoko metafora egitearen. Uste dute ezin dela, posizio bat gailentzera edo bai indartzera joan behar den museoaren museo bat, baizik eta bueno, mundu guztiak bere aletxoa eta bere bai, bere bizipenak bilduko edo gutxiko dituen museo bat. Eta nahi izango zuen aukera zurea usteko eta beste nahi ikusteko eta hortik eraiki eta ikasteko bai. Bai, ba, nik uste, bueno, beste jarraitu genezak ez, baina ia da bantxe bertan ez dut uste eremu publikoa oso pres dagoenik ere, ez? Ahotsan iztasun hori baloratzeko kontrakoa. Nik irudipena dokat esan daitekenaren eremua gero eta murritzagoa ez ote dan, ez? Badagolako ere martxan horrelako deslegitimazio kanpaina retrospektibo bat ukitzen duna ere, nik uste zuen belaunaldia eta ez datorrena oso bat, zuen, ez da gina esan, zuen ikuspegiarekin edo, ez? Nik uste dagoela bildurra ere idealizazio bat existitzearena, eta orduan, bere garaian dena eta da, gaur egun dena da terrorismoaren glorifikazioa, nahiz eta ez existitu terrorismotzat jo daiteken ezer, benetan, ez? Baina, ematu du imaginario sozialean oraindik hor dagoela, ez? Eta kanpaina honetan ikusi da, bueno, Ernaiekin ere egontzan momentun baten, ez? Uste sare sozialetan, ez? Idealizazioa, goraipamena eta bar. Eta gaur nik uste torba dagoela distantzia oso handi bat, ez? Aurreko belaunaldientzako gauzaiko igual oraindik oso bizi daude eta belaunaldi berrientzako jain urruti daude kasi ez dakit, ez? Ez dala ikusten erain beste idealizazio bat edo benetako arrisku bat bezala. Ez dakizuk hori nola interpretatzen duzun. Bai, nik uste dut ziren gure belaunaldiak kendu dituna izan da gatazkaz hitz egiterako orduan edo gure iraganaz hitz egiterako orduan konplejo asko eta tabu asko hautsi dela eta orduan agian hitz egiten dugula batzuetan termino batzuetan edo bai eta ulertzen dut talka egin dezakena aurreko belaunaldiek egingo zutenaren kontra. Bai, uste dute hori eta ulertzen kasu batzuetan zaila izatea minetatik eta beste hainbat lekuetatik abiatzen dielako kritika hori, baina uste dut buru hotz mantendu eta positiboki baloratu beharko luketela kasu askotan gauza horiek holan gertatzen. Baina kontrara, uste dut ez den soilik baiek eraman nahi duten holan saldoarren moralizazio horretatik egiten den zerbait, baizik eta baden estrategia politiko bat, mugimendu politiko bat jarraitzeko asmoz egiten dena hor gertatzen dela. Esan nahi dut. Hemen Espainiar estatua, Espainiar estatua bere alderdie, bere makinaria guztiak ez zuen egiten kontra mugimendu politiko bati edo haiek esaten zuten terrorismoaren fenomenoari hori txarto zegoenaren balorazio horretik edo haiek moralki hobeak ziren horretik. Baizik eta bueno, hemen nahi zutena zen mugimendu politiko bat garaitu hemen oinarrien dagoena arazo auzi politiko bat delako eta bueno, oinarritzen dena Euskal Herriaren autodeterminazio eskubidearen aitorpen eza. Orduan behin gatazka armatua bugatuta gatazka beste termino batzuetan existitzen jarretzen duen bezala bi Euskal Herria eta Estatuen arteko gatazka bizirik jarretzen duen bezala beste modu batean konfiguratzen den arren jarretzen du haien estrategiak, mugimendu politiko hori eta herri edo komunitate oso bat garaitzeko estrategia horrek aurrera jarretzen du. Orduan kontakizuna mugimendu edo komunitate horren posizioak jarraitu behar dituzte erasotzen mugimendu hori desagerrarazteko asmoz. Ez da uste dute hortik ulertu behar dugula egiten diren edo abiatzen diren polemika guzti horiek eta egiten diren eraso guzti horiek. Bai, benetan ez dagoela kezkarikan gazteak radikalizatuko diren horrela esaten zaio, ez?
Zenet, nahiko asumituta dagoela ere gazten artean, segurenik ez dela 2011 aurreko estenatokira bueltatzea ez dela inorren desiozkoa, ez? Yeah. Gainera, ez duzunean ezagutu, bueno, nik uste, inork ez dula bere gura horrelako zerbaiten ikusten, ez? Baina segurenik mantentzea mehatxu hori diskursio goki baldin badare horreke ba erredito politikoa handia emate du, ez? Eta horregatik anera hauteskundetan baina eta berriz ateratzen da, honen harrituta nago, ez? Espainian zenbat hitz egindan etari buruz, ez? Esatezu. Eta gero iruditzen zait, gure gura pixka eta autotrampa egiten diogu, zede mozten gatazko armatuari buruz ari gara, aintzat hartuta etaren jarduera armatua, eta, a ber, noski, dala estenatoki aldaketa izugarria 2011-tik aurrera, baina, bueno, ez dakit, gatazkaren alderdi armatu guztia bukatu dian, ze guen digan orta dauzkagu guardia zibilak eta inork ez du problematizatzen, ez? Hor badago armen presentzia bat ez dana bat ere normala, ez? Eta hor ere, ba, nik ezka baukat, ez ote garen ere normalizatzen ari gauza batzuk niretzat oso gatazkatsuak direnak. Igual ez oain egunerokoan nahi beste, baina gero ba igual etxasu bat gertatzen da, ez? Eta, ba, bueno, ba, gazte indako elkarrezketetan ere, adibidez, momentu batzutan konturatzen nintzen, jo, batzuk, ba, igual ez zutela lotzen, ez? Guardia Zibila gatazkaren historiarekin, da esaten un ostras, hemen normalizatu da zerbait, ez? Eta horrek nire esperientziak emeintzat ere batxokatzen du, ez da? Bai, osea, nik ustut, eta igual ez dugu aipatu, horren baina, bueno, gatazka Euskal Herria eta estatuen artean biziren gatazka ez dela. Etarekin hasten eta alegia zen etarekin bukatu. Oinarrian, eta bueno, hori bai ez erribatiko dute, oinarrian dagoena dela, hauzi politikoa, eta horri konponbideak eskintzen zaizkion bitartean, bueno, gatazka, formulazio desberdinekin, eta hartuko ditu formulazio desberdinak, bizirik eta bertan jarrituko du, eta modu batean da bestean, talkak sortuko ditu, minak, eta bueno, egoera konfliktibo bat delako azken finean uste dut orduan, garrantzitsua dela bebai horrela ulertzea. Eta jasoi gatazkak bere existitzen jarraitzen duela, gainera, eta uste dut hau nire belaunaldiaren kasuan garrantzitsua dela, argi dago gatazken ondorioak oraindik konpondu gabeko utzi badiela. Eta nire belaunaldiak, segunik da azken lehena, Euskal Herrian azken 60 urtetan, gatazkerekiko ikuspegia, pertsepzioa eta hortik eratorritako politizazioa egiten duena gehiago, gatazken ondorioetatik, eta gatazken ondorioen pertsepziotik, gatazkatik baino, gatazka beratik, gatazka armatutik baino, eta hortik irakurtzen dugula, askotan gatazka, eta argiago, zinmaz, konpondu eta oraindik latente dagoen zerbaiten bezala, oraindik ematen den zerbait bezala, bueno, lehen pertsona bizi dezakezun zerbait den bezala, ba hortik, horrekin harremanetan, garatzen kontzientzia eta ez iraganean joatu esakegun fenomeno batekin. Baina uste dute, eta oso positiboa da, oso positiboa, esan dut, oso gehiengo edo kontzentu bat dagoela gatazkaren ondorioekiko gure belaunaldien artean, eta uste dut horrek erakusten duela aldi berean, nire belaunaldia, gaur egungo euskal gazteok, herri hau eta apur bat etorkizuna eta eman beharreko urratsak zelan ulertzen ditugu. Bai presoen auzian eta bueno, beste 11 kasutan. Bai, presoak aipatzen dituzula, nik uste hor badagoela adibidez, ja gure belaunaldian artean salto oso handi bat presoek sozialki irudikatzen dutenan artean, ez? Irudipen daukat esango diazue ados dauden edo ez, baina gu nerabea ginenean Nigoatzen naiz, kartel batzuk momentu baten 700 pertsona zauden preso. Eta zan jende oso gaztea, bueno, ba ez dakit, eta bat zeon ere sozialki horrelako heroizazio bat, ez? Atatzen zion kartzelatik eta jo jende gaztea zan, gero, ez dakit, oso hurbil sentitzen zenitun, eta bueno, gaina pila baliagatze zuten. Baina, ez da ginola esan, irudi hori sozialki asko aldatu da, ze klaro, gaur egun askoz gutxiago dira, daudenak zigor oso luzeak dauzkate eta ateratzen direnean orokorrean oso helduak dira, eta gainanik esan nuke gazte askok ez dituztela pertsonalki ezagutu. Esan nahi dute, 2020an
preso zeudenetatik, bostetik batek, zera mazkin hogei urte baino gehiago kartzela, horrek esan nahi duzuen bizialdi guztia baino gehiago, ez? Eta oso zaila da harreman pertsonal batera ikitzea simbolikoki bakarrik ezagutu duzun norbaitekin, ez da? Horrez dago empatia, edo oso zaila da empatia hori eraikitzea, edo identifikazio pertsonal bat, ze esanik ez dira idealizazio bat ere, ez? Egaina, ja ezagutu ditugu kartzelaren ondorioak, pertsonalak, esan etkasik, nik esan genuke ezakit ikuspegi humanitario bat ez ote denari askoz gehiago nagusitzen zuen belaunaldian, ez? Presoen auziarekiko, ja esatea, bueno, ja esta. Osea, gutxi dira eta behira, osea, zaindu behar dira nolabait edo goazen haulen baien konpontzera aliketa kalte pertsonal oraindik eta gehiago ez sortzeko. Ni gustu bai ulertzen diala modu batean anakronia bat bezala edo ondorioak, bere orokortasunean ez bakarrik preso nausia eta euskal gazteria euskal bai nire belaunaldiak gehiengoak ez du ulertzen. Gaur egun hori ematen, egoera horiek ematen jarraitzea. Eta uste dut badela be bai, guri apur bat kogatu zaigun edo gure egin behar bezala kogatu zaigun gauza horietako bat. Eta uste dut bera beraleak be bai, puntu batean badukala erantzunkizunaren puntu bat edo lan be bai bilatzen diola uste dut gatazkari bere orokortasunean, baina kaso hauei konkretuan, probat konpontzeko edo horiek bai, eta ondorio guzti horiek arintzeko erantzunkizun batetik edo badagoela hor kontzentzu nahiko zabal bat eraikita horren inguna. Eta gero, obviamente, eta hor ja bakoitzak behiratuko du edo ulertuko du modu berezian, bakoitzak bere lekutik hausia bera. Eta beste batzuek ba, lotura pertsonaletatik, beste batzuek lotura politikotik, beste batzuk ezakit indiferentziatik inkluso, baina hausia bera eta hausiaren inguruan badago. Kontentzu bat konpondu bar izatearen inguruan. Gero politikoki oso urrun kokatu arren edo inkluso balorazioetan sartuta, ba, bueno, oso posizio desberdinak egon arren. Baina gaur egun, 2023an, Euskal Herrian, preso eta ieslariak existitzen jarraitzarekin, ustot, gure belaunaldiak, bere orokortasunean, anakroniko bezala, ulertu ezakela, eta badagoela, nahi bat hori konpontzeko, eta alik eta laster. Bai, nosan da. Ba, dos nago, gehiago esan, nik ere usteet bizi begula, gatazka armatua, kasu batzutan oraindik materiala da, ez? Gorputz oso zehatzek sufritzen dute oraindik. Baina gutako gehienontzat uste dut gatazka orain dela gatazka nagusiki simbolikoa, ez? Eta eremu hortan mugitzen da eta askotan zaila da identifikatzen, ez? Zenbat gauza dauden zipriztinduta gatazka hortaz, baina segurenik hasten baldin bagera gure ingurura begiratzen eta jendearekin hizketan aterako diala gauza pila bat, ez? Eta esperientzi pila bat a priori ez genituzkenak gatazkaren esperientziatzat joko, baina gerora bai topatuko diagunak lotura, ez? Bueno, ez dakite bukatzeko azken lerro bat edo bota nahi duzun, horren inguruan. Ez, esango nuke, bueno, aipatu bezala, ezin dugula gatazka, bukatu den zerbait bezala ulertu, eta orduan, ba, bueno, argi dago, jarraitzen duela Euskal Herritar ororen bizitza zargatzen duen zerbait izaten, eta berdin gertzen den aurreko gatazka armatuarekin termino historikoetan eta gizarte baten ikuspegitik 11 urte ez dira ezer, ez dira eragiteko eta aldaketa nabarmenak emateko ez da astirik ematen edo ez da reala. Eta orduan argi dago jarraitzen duela eragiten eta bai memoria ikuspegitik zein bueno bai gauza oso materialetatik eta bueno aipatu dugu bai oraindik konpondu gabeko zenbait auzi daudela hortik eratorriak zaizkigunak. Orduan esango nuke ez dela posible gaurko Euskal Herria
ez aurreko gatazka armaturik gabe ulertu, gatazka horren ondoriorik gabe ulertu, eta argiago baita ere, gaur egun bizi dugun gatazka politikoa kontemplatu gabe, eta mm-hmm. bai, holan dela. Ados nago. Eta gazteei iragan hori ulertzeko tresnak ukatzeak ez ote dituen ere tresnak ukatzen gaurkotasuna ulertzeko, ez dakite horrere arrisku bat ez ote dagoen. Bai, bai, argiago. Eta, bueno, uste dute, bai, ikusi dela. Inkluso azkenengo asteetan sortu den zurrunbilo guztiarekin, zelan ukatzorrek, inkluso, bueno, batzuetan haien aurka kokatu daiteken, eta uste dut askotan infantilizazio batean jausten diela gure belaunaldiekiko gure kabuz pentsatzeko eta ideiak garatzeko gaitasun izango ez bagenu bezala, eta bueno, agian kontuatu beharko liatezke batzuk, ba bueno, infantilizazio horretan jausten dien bitartean edo memoria bat edo gatazkaren ertz batzuk izudatzen jarraitzen magute, edo saiakera hori, batzutan haiek uste baino nabariago dela, eta bueno, haien aurka bihurtu daitekela, eta bueno, zan egut, horiei bilatu, eta bueno, zehose ere izgutatzen nahi badira, holan erabiltzen nahi gaituzte, holan instrumenta ezaten nahi gaituzte, ba, bueno, agian ez dira guk uste bezain onak, eta bueno, besteak ez dira haiek saldu nahi dituen bezain txarrak, eta bueno, hemen badago partida oraindik. Oso ondo. Ba eskerrik asko, Markel, solasaldi hau izateagatik, eta mila esker zuei ikusten egoteagatikan, urrengo iratzar kafea izango duzue.